nire urtebetetzea da, 49. Semea deitu dit, zorionak ematen. 16 urte egingo ditu datorren hilean. Gogotsu geratu da aitarekin ohikoa baino aldi luzeago batean. Mutil jatorra da. Gauzak errazten ditu, ez da ia esertak kesatzen. Erreza izan da bere astea. Txikitatik irudit zait eredugarri haren jasa. Zenbat aldit esan ziren esango, zu lasai ama. Ama, onanera zatekeen eserrez, edo eskeskatu, nekatutan nago, besterik ez erantzutea. Galdetzen zidanean, ea zer gertatzen zitzaidan. Alabaina, malko bizitira erakutsi izan dio zarra. Naita edo nahi gabe, beti izan naizelako neska handi naitari. Kontatu dit, ertzainak kukutsa gaztetzea indarrek ustu zuela pasaren astea. Bestelako albistei ez diet erreta zipirik eskaini. Musika taldea antolatu nahirik honen dadin ikastekik batzuekin. Ondo da bidela jakitearekin aski daukat. Lagunek nahiago izan dute emaile zoroindu. Udan etxera etorri zizaizkidan. Bakoitza bere ofrendarekin, alargun baten gara dolu oparekin bezala. Batak jateko kotiziaren bat, besteak atxasala pintatzekoa. Hirugarrenak pijama beste bat liburuak. Bosgarren batek Larrañaiko pastorala ikustera eraman ninduen. Zertarako eta asteburu gozoa otxikaraz eta burua belaun artean emateko. Seigarrenak luzatu zidan antidepresiboen errezeta. Donostiatik eta Gasteitik hotz egin zidaten beste bik. Giroa aldatzeko gomita eginez. Ean ere izan nuen ursalekoa.